Oso urduri hasieran, lehen esan bezala, ez dakit euskeraz, baina erderaz ez dakit ze esan dudan ere, hitz egin behar horrekin nahiko ez gaude ohituta eta nahiko urduritasun pasatu eta gero frontoian egi esan uste baino lasai egon du naiz. Aste oso polike pasatu du, baina aldi beren tentsio edo urduritasun handikoa ez. Partidu hona jokatu nahi non, itxura hona emanez, azken finen jendek gozaz ezan nahi duen ere bai, eta nik uste partidu borobila atera dela, ez hona atera da, lau pilotarik ongi jokatu du, buka ere bipareta batekin eman diot eta oso pozik ez da, gauza guztien gainetik noski eskertu nahi dut zaleen jarrera, ez? Pilo bat ikasi dut bereien handik eta gaur ere beste lezio bat eman didat, ez? Eta bihotz-bihotzez eskertu eta hitzik ez dagoa eskertzeko. Lota nahiko nintxo, baina oso urduri dut ez, egun guztietan, azkenean, elkarrizketa normalea baino gehiago eta esan ezake egunerokotasunetik pixko bat atera egiten zaitola eta bakizu azkenen sota gabailo horreira kirolari pixko bat eta hortik aterazkero ja pixko bat hankaz aldatu da bezala sentitzen da ez eta oso aste poliki izan dudaz jaten itzen egon zintokitan suerte, ezagutzen ez nuen jendeak eta suerte izan eta esku ematen zidaten eta hori oso poliki da ez baina aldi beren ere bai kezka hoxe dut partidu hona atera dira eta oso pozik noaze partidu hona atera da. Oain, lasai nau, esan nuke ozik nau da, baina ziur nau txeko bakarra eta onkitu naizela ez. Azkenen urte asko die eta nien esan zinak etzako txapelik polikena hoxe da ez. Azaleak eskeni bidan maitasun eta errespetu hori isko bat ez eta horrekin belditzen ez eta bihotz-bihotzetik eskertuta eta kirol honekin nolabait bakean ez baizik eta esan nahi dut pena eman didala eta dena zorioa. Pasatzen da beti, hogeita bat eta hogei ikusi dutenen esaten dut, hausia berazkera eta bita bateko izan duen sakea bera eganean beti irabazi nahi dozu, berdin donon den ere, baina azken itxuriziatzka zaude irabazi nahi dozu, ez da garaipen batekin bukatu nahi nun eta ia aukera nuke eta gaina nik uste perfecto atera dela, ez? Txokan utzitako pilota bat bukatzeko aukera eukitu dut eta ez da oso ongi botatako bipareta izan, baina zorion ez tartu izan du bat eta ametxetan espero dut bezala bukatu dut oso gozik. Ez nahikoa badator atzerari bezala, ez baina bai, egiten da burura etortzen zaizu azken pilotazoak dira, ez? Azken pilotazoak, txuriziantzita azken pilotazoak eta oroitzapenak nahi gabe etortzen zaizkizu tanto bitartean. Urduri, nik esango duk hasiera, baina urduri, kantxara etorren naizenen eta oso urduri nagoa. Berez dola naiz, nahiko urduri naiz, eta oso urduri nagoa. Ez dena ongi ateratzea nahi nun, gero hitz egiteko horrek ere urduri jartzen dago, ez batez ere erderaz hitz egin beharrak, errespetua ematen ziren, ez? Eta lehen esan bezala, erderaz ez dakit ze esan duten ere, baina gero partidu hasi dunen, lasaitxeko egon dunez, markagaiuk ere lan dudo, aurretik jarri eta aurre bere beti pilotaria lasaitu iten. Eta barkaran urduri irabazinen. Bai, kitxu naiz. Enaiz batere unditzeko egin daurrean, ez naiz isilian oso erraz unditzen naizena da, eta bakar batean, baina egin daurrea asko desente kostatzen zaiten unditzen. Eta gaur ere unditu naiz ez. Familiakoak eta lagunak eta txikiteko lagunek eta ikusten dituzunen eta frontonak beteta, lehen esan zela hau eskertzerik ez dagoelako, ez da